Esan erran irratian, egunero. Egunon, maiatzak 30 ditu gaur, asteartea, egunero irratsaioa entzuten ari zarete. Garai hartan, bai Leizan, bai Legunberrin, baziren udal irratia. Leizan Karrape udal irratia zeon martxan, eta Legunberrin Aralar irratia. Orduan, Euskara Batzordea, iritsi zen proposamena edo eskaera eskualde hontan ere udal irrati bat sortzeko. Horrekin batera, bai Legunberrin, bai Leizan zeon moduan, euskaraz lan egiteko irrati bat sortu nahi izan zuten. Eta aurkeztu zen udal bilkuretara. Imozen onartu zen problemari gabe, Basaguruan ere onartu zen arzori gabe, baina Ultzamar udalak ezezko borobila eman zion. Hasierako historio bat izan zela, zengatik ni negoen hor pixko bat, eta bilerak egin behar genituen udalekin. Eta Ultzamako udalak eta momentu hortan ere Basaburuko udalak kriston presioia egiten zuten elebitan egiteko irratia eta purunpeta hori. Esan zuten ez zutela ikusten, ez dela egokia haiendako euskera hutsez arituko zen irrati bat sortzea. Eskualdean gutxienez, Ultzamanez. Hau da, udal irratia sortzeko proiektua seitun bugatu zen. Ez ezko amazio tenean Ultzamakoek, bertan berak gelditu zen. San Urbanotik, Santurbetik, zuzenean. Esan erran irratia zara. 1988an, duela 25 urte, herritar euskal zale talde batek martxan jarri zuen Uraxi. Hainbat bailaretara iristen dira zure uginak. Basaburua, Imotz, Ultzama, Atetz, Odieta, Lantz eta Nuera. Zure estudiotatik kolaboratzaile, laguntzaile, esatari asko pasatu dira. Zailtasunak, estuasunak, pozak, negarrak, gertagarie asko ikusi dituzte zure begiek. Zure belarriek denetatik entzun dute. Aldatu da irratia, aldatu da irratia egiteko modua. Zer sentitzen duzu atzera begiratzen? Zer sentitzen duzu oraintxe bertan? Eta etorkizunik ikusten diozu zure buruari? Baina
erabaki horiek askotan izaten dira erabaki politikoak, ez dira erabaki logikoak, eta orduan alde hortatik ezezko borobila eman zioten. Bi bide gelditzen ziren, bertan bera uztea proiektua, edo beste modu batez lantzea proiektua. Elkartu ginen Ultzamakoak, Basaburukoak eta Imozkoak, bilera batean eta erabaki genuen hori sortzea Ametsa Kultur Elkartea eta hortik irratia bultzatzeko, ez? Eta orduan hor egin genuen taldetxo bat, udaletxeetara joateko eta aurkezteko proiektua eta hori, ez? Eta hori pentsatzen dugut eman zigula guri ere kohesio bat, zengatik erabaki genuen hasieratik bakarrik euskaraz izan behar zela, ez? Basaburuko udalak oso aldeko jarrera zuenez, hoik erabaki zuten, mondatu behar zutenez, Kanboiko hori, udaletxen Kanboiko uran mondatu zuten, eta adostu genuen hor jartzea irrati estudioa bertan egitea. Uste nuen enitzela gogoratuko baina, bai? Horlaxe sortu genuen. Hau izan duzen, hasierako amaia ere, gogoratzen naiz. Lan handia eman zion hasieran finanziazioa. Hasierako urteak gogorrak izan du ziren, ez da bakarrik finanziatu behar zan, batetik tresneria guzia, egokitu behar zan estudioa, tresneria erosi behar zan, eta tresneria ezan merkea, egizen da, eta martxan jarri behar zan, eta martxan jartzearekin batera, gastu orokorrak sortzen ziren. Langileak kontratatu, langile ordaindu, hori guztia, ez da. Orduan, hasierako hortan, finanziazioak zaman bihartu zu. Eta hasi ginen elkartzen, eta igual bilera haietan, igual 30 lagun, 35, 40, apezata guzti, eta elkartzen ginen Lizasoko elkartean, baina hori, izan izugarria zenbat jende eta hori adineko jendea, jende gaztea, orduan oso ordezkatuta nik uste geundela guztiak horret. Guk ere bagenuen esperientzia Iruñetik entzun da eta lagunak eta arantxak ere egiten zuten, Eguzki irratian egiten zuten saioak eta hori, eta guk hasieran pentsatzen genuen irratia ere modu hortakoa, ez, bitan izan behar zela, pixkoate izan behar zen funtziona, ez dakite, udal pixkoat eta beste alde batetik pensatzen genuen ere irrati libre bat izan behar zela, ez. Eta orduan egiten zen lan asko auzolan bitartez, ez, eta elkartzen ginen kuadrillatxo handi bat, ez, lan egiteko, eta orduan zeuden igeltxeroak eta denetatik, eta montatu genuen goiko txabola, eta tresnak sartzeko eta hori, ez, eta argindarra eman behar zen. Aipatu dutzun hitzetan, horietan auzolana izaten da hori hitzapen politia, eta gaina horretan sinesten dutelako, ez? Jende multzo bat, bakoitza bere lanean, ahaltzuen moduan, denak bere laguntasuna emanez, lanakin, diru pixka batekin, edo ideiakin, edo hori da horretzapena, bai. Antenaren kontua zen batez ere gure taldean mugitzen ginenak Aspik zaraman, bera zabilen lan horietan, elektrizidade lanetan, eta, nire guzti dut, Felixei nire koinatuari eskatu ziola postea pazitu koinatuak, eta horietako bat, eta hori jarri zen, eta altzen moduan. Eta gero, hemen urruti gelditzen zen argindarra, eta hori ere dena beraien esku gelditu zen. Hau lekua bereiztea, zen lekua proposa, goi altu batean, eremu hemendik jaia dena ikusten dena, eta uinez iristeko modun. Eta hortatik izan duzen aukera. Eta gero, hemen Elizaldekoak, soro hau Elizaldekoa da, eta hor puskatxo bat utzi ziguten, eta goratzen nola berotzen zen hau asko, eta joaten zen batzutan, ordu jarri ginen hau, zeatik eguzkiak ematen dio atariari eta berotasuna. Orduan babestu genuen dago. Eta hau noiz induzu, bain induzu? Ez, badire urteak. Eta jarri genuen bolentiladurigu, Bai. Eta gero horrei jarri genuen termostato bat. Eta orduan. Saia pasatzen den temperatura bai, hortik pasatzen diraik, arrankatzen du. Nio normalean ez da pasatzen, nahiko ongi dago.
Mundura, bai, airera, behin airera ezkio, ja ez da kontrolatzen. Mundura ez dakit, ultzamaldera, ez? Nahikoa, ultzamaldera iatzekin. Igual galdetu behar, ja etxaleko haino iristen den, hankeko dira. Bendia amestaldean daude eta ez dut baino nongi ez. Nafarroa makrozefalikoa da. Eta garai hartan Nafarroko gobernuak indar handia egin zuen Iruña erdigunean kokatzeko eta eskualde guztiak Iruñarekin komunikatzeko. Hori erabaki politikoak izaten dira, orduan erdigune hortatik gero lan egiten dute, ezta? Orduan ikusten zen, alde batera utzia zeola erabat, nolabait komunikazio horizontalak. Eskualden artekoak, bigarren mailakoak, hirugarren mailakoak edo erabat desagertuik zeudela. Orduan, pensatu zen, bide bat izan zitekeela komunikabideak erabiltzea justu hortarako. Komunikazio horizontal horiek nolabait ibarren arteko, udalen arteko komunikazio horiek indartzeko. Bueno, nik uste dut tokiko irratia dela, hori guk lortu nahi genuna, erreferente izatea zonaldean, jendeak deitu ahal izateko, zerbitzu bat emateko, ez da? Eta noski, gure helburu nagusiena ez bada, bazen euskera berreskuratzeko, euskera aritzeko, zabaltzeko, eta jendea hori presente edukitzeko, ez? Eta ea sartzen zitzaigun eta ohitura hori berreskuratzen genuen, ez? Euskera aritzeko gure bizitzan, ez? Bulunpe irratia. Ez, bulunpe irratia ez. Bai. Esan erran irratia da. Hori da, esan erran irratia. Ni Maria Luisa Behuntza naiz, jabengoa naiz, baina Gartzanen bizi naiz orain dela 42 urterekin. Eta esan erran irratia entzuten dut askotan. Ni horitzen naiz nola martxan jarri bertuen irratia, eta nik esaten nun zergatik ez, Pazaburuan ez, Lekunberrin eta Larrun bazegoen, ezagutzen nuen asko hango irratia, eta ongi iruditzen zitzaidan. A ber, ze nola antolatu. Nik ezagutzen nuen asko Lekunberrikoa. Eta beti pentsatzen nun, hau dago, Basaburua dago, Ultzama eta Larrunen artean. Beti izan da, Valle Pobre. Dan dago Gertzaron, Basaburuan, hori noren dago? Ultzama, esaten zen Ultzama ondoan, Ultzama ja oso entzuna zen. Esaten dugun, esan erran irratia, ez dute inora eramaten eta hemen gelditzen den. Kukulumurru. Xirrista. Marmari. Uztai. Arkamelu. Eta nik momentu hortan banun izen bat irratira, eta pensatzen du jendeari gogoratuko zaiola, zela izena jarri nahi niola zen Arkamelu. Arkamelu da kakalardo bat, eta hori, eta orduan jendeak erraten zuen, nola jarri behar diozu kakalorde baten izena, eta hori da nire. Eta bozkatu genuen, egin genuen bozketa batzordean, eta galdu egin nun, baino pozik nago nire izenarekin. Esan erran, erraten zutelako, esan erran, orain igual hanka sartuko dut. Esan uste dut esaten dela Ultzaman eta erran esaten da Basaburun. Eta horrean erraten zuten uztai hori egiteko esan erran. Ez? Alderantziz da, bueno, hori. Bueno, nire nasketa euskararekin, nasketa ja ondia da. Orduan, batzorde horietan, hasi ginen komentatzen, nor izan ziteken, zer ratari, eta ez zitzaigun inor bururatzen, eta zonaldeko nor, ezakit, eta pentsatzen, eta ez zegoen modurik, ez, kazetariren bat, eta ez genuen topatzen. Orduan, baten batek komentatu zian, eta zergatik etzagan ematen, ni, ez. Eta azkenean, baietz. Jauntxarasko irratitik, esan erran irratitik, gero Euskal Herri irratira joan nintzen, Iruñera, lan egitera. Gero baita Berriozarko irratian ere, berreskuratu zuten irrati hori, eta hasieran martxan jartzeko eta horrere ibili nintzen. Eta gero ja irratigintza ustea erabaki nuen, erabat ustea. Orduan egin nuen sekulako aldaketa, Lorkan zabaldu genuen eztia saltzeko tokia, kafetegi dena eta dena. Eta gero ni yoga aktibitateekin eta horrela, musikarekin eta horrela, dena uztartu genuen eta sortu genuen hori.
Eta hori izan zen sekulako jauzia, gauza batetik bestera irratigintza erabat utzita. Aspalditik neukan, urte batzuk hola pentsatzen, sentitzen ziklo hori bukatzen ari zela, besterik gabe. Hasi nintzen sekulako ilusioarekin, sekulako militantziarekin, komentatu genuen bezala, orduan eta orduak sartzen. Eta, ja urteak pasa ala, guztiok aldatu egiten gara, eta, ezakit, baita egiteko gauzak egiteko modua, sentitzeko modua, eta nik sentitzen nuen ziklo hori bukatua zegoela. Orduan, hasi nintzen baita jogaren munduan, meditazioa, musika, soinua, ezakit zer, eta pentsatu nuen edo nahiago nuen hortik joatea. Irratigintza izan da niretzat bizitzan ikuste dut nire etaparik garrantzitsuena, luzeena, eta oso eskertua egia erranda, oso horretxapen polita ditut. Eta gogoratzen dut ere oso ongi nola ikasi genuen, joaten ginen Sobrezin irratira, eta hori benetan gogoratzen dudala, izan zela oso polita, oso garai polita, Fermintxorekin elkartu eta biok bere Opel Korsatxurian sartuta iruritara joaten ginen ikastera, eta praktikak egitera, ez genekien deus irratigintzaz. Gu lehendik ezagutzen ginen aekan eitu ginelako lanean, eta justo, nik ere guztekotan nintzen, eta justo, ni bastan darra nahiz, eta orduan, olaguetik, gari batean olaguetik pasatzen zelakoz errepidera guzi, eta hortik pasatzerako, antxe zagon, plaza herrien zagon, bere txakurrakin, eta galditu nintzen autorekin, eta ezan izan, eta hori, ni ustekotan maniere, eta, aipatu zidaten, aipatu zidan, nola bat zegoen proiektu hau, eta, aurkeztuko gara, eta, gozen, eta hori, tita bat jan izan zen, eta, gu biok ere olako garen ez, aurkeztu ginen, eta sartu ginen hemen, eta, Oizenez, lehendamiziko mankizuna izan zen, gale batean hemen ere gontzen Basaburuan beste irrati bat ere bai. Eta orduan pixka bat ari egin genion, gizonari egin genion, izan zen hemen beuteko, uste dut. Bai. Eta egin genion elkarrezketa bat, zinta batekin, zinta magnetofon, eta bai, eta oso bitxia izan zen elkarrezketa ere. Eta hemen jarri ginen, eta hoxe, bai. Egun hori ordua xebo batzen dunik. Deroteko Errosarioko amaren irratia, zen, eta orduan, Lasarteren gana joan ginen, grabatu genion elkarrizketa, eta iruditu zitzaigun polita, jendabiziko irratsaioan hori sartzea, eta kriston lana egin genula bai, eta erraten genula. Egunero hau egin behar baldin badugu, hainbeste lana egin behar baldin badugu, 2 orduko irratsaioa betetzeko, ez dakit nik, nola egingo dugun. Wow! Aldaketa, Horitzen dut maila ondixegoa, atzeko parte guzti hori dena zerez beteta, teknologia. Aldatu izan da, baina erabat. Maila hontan esertzen ginen lagunak, elkarrizketak egiteko, eta... Wow! Horitzapen pila bat dakarazkit. Horratzean eserita, musika jartzen, Arantxarekin ere, hemen gaztea ginenean, eremu taldearekin, hemen inguruan denok urori xamar, elkarrizketa egiterakoan, garrantzitsuak sentitzen ginen, da... Etorri nintzenen izan zen pixkot, behin jendea ezagututa, eta hemen zer egiten da, hemen zer suertatzen da, zintzuk dira hemengo lan motak edo zertan, eta bat izan zen Ametsa Kultura Elkartea, eta esan erran irratia jaio berria zen, Pulunperekin sartuta eta gazte asanblada bat antolatzeko asmoarekin, inguru guzti horiek hasi nintzen ezagutzen eta ikusi nuen, bazela Baiarako irratitxo bat, jaio berria zena, euskara bultzatzen zuena, behar zituen nolabaiteko baldintza batzuk irrati bezala lan egiteko. Hau da, ez genukan seinale bat sikiera guretzako.
bazen borruka bat, seinale hori gure seinalea jasotzeko edo Onda FM gure burrukatzeko, hortan ibili izan ginen lanean, izateko FM Onda hori gure irratia emateko hemengo biztanleei. Eta frekuentzia, bazter-bazterrean, dialearen, zenbat irratietan ez da iristen horretara. Mekanikoki eginak direnak ez da iristen. 107 editzen da, baina 107,9 ez da iristen. Hoi izan duzen, udal irratientzat eman zuten zati hori, frekuentzia zati hori. Honek dauka lizentzia municipala bakarrik, orduan bakarrik bere kobertura izan behar zen Basabururako. Lizentzia hortarako dauka, badakit etorri zirela, orduan egiten genituen kendu indarra, etortzen zirenean rebisioak egitea eta etortzen ziren eta begiratzen zuen noraino iristen ginen emisioarekin. Hori, klaro, nolabaita hasieran arrazoia asko zeuden eta pentsatzen duke orain ere igual atezera o anuera iristeko eta hori seinalea nahiko hori zela. Eta orduan egiten zela da frekuentzia igo eta orduan iristen ginen. Baina, klaro, rebisioak garai hartan izaten ziren zengatik, lizentzia municipala da, Basaburuko udala dauka lizentzia. Euskara zokoratua euki nahi zuten nabarmen, baina guk egin genuen apostu bat horren garden, ta etengabeko hizkuntza herrian nola behar den, milaen bataren aurka borrokatu gara hemen, batzuk bi ele nahi zuten, baina nahastuta zeuden, nola hizkuntza aldetik zapalkuntzen mende gauden, nola hizkuntza aldetik zapalkuntzen mende gauden, ospatzeko modukoak dira gure mende laurde. Orduan zen garai politikoa nahiko zaila, gogorra, baina atzetik heldu zen bizkaiak lehentxio. 11an izan duzien hauteskundeak eta 11an, ni 11 arte udalean egoen, alkate bezala, eta 11an ja ezin ditzen aurkeztu. Esan nahi zute egoera politikoa nolapait ezkerra abertzalearen aurkakoa zela, baina aldi berean, Nafarroan batez ere, euskararen aurkakoa zen. Eta batez ere eskuinak. Eta orduan, 11an bartzina atera zen. Eta PSN-ren laguntzarekin egin zuen gobernua, hori ez dugu atzen du behar. Bai, hori Euskal Herria irratiari ere suertatu zitzaion, ez? Euskarak ematen zuen min hori, batez ere eskuinaldeko politikako taldei, UPNRei batez ere, Jesucristo mina ematen zion, ez? Eta, oztopo bezala, eta lan guzti horrei kalte egiteko, zein izan zen bere jokabidea, euskararen inguruan lan egiten genituen hainbat eta hainbat kolektiboei, nolabait, moztu izatea, bere lana. Gogoratzen dut bakarrik zegoela kultur talde bat Morkots deitzen zena, ziren gure, nik ez daukat anai arreba nagusiri, baina ziren gure anai arreba nagusiak izan dezagun, eta haiek zeukaten olako euskararen inguruko talde bat, gazte jendearen artean diote.
Eta hori gogoratzen dut, eta kitxo, ez egon liburutegirik Ultzaman. Ez egon, liburutegi bakarra zegon, Ametsa Kultur Elkartearena, eta oso ordutegi murritzarekin. Hau da, datu batzuk, pixkat imaginatzeko nola zen giroa. Euskarafobia oso handia zegoela ere gogoratzen dut, orduan oso gauza itxusiak entzuten ziren, irratiari buruz, euskeraz bizi nahi genuen buruz, eskolan euskera beikularra izan zedin lanean ari zen jendeari buruz, gauza oso itxusiak entzuten ziren, oso sasoi latzak ere baziren, oso tentsionatuak, eta Nikola gogoratzen dut, nahiko giro grisa orokorrean, eta horre zipristin aske batzuk, eta hien artean esan erran, euskeraren alde, eta euskeraz nahi zenuena egiteko aukera ematen zizuna. Gero lan egiten genuen eskolaren inguruan, gure kulturaren inguruan, baina jasatzen genituen oztopo guzti horiek min ematen egiten zigun, eta errepresioa zegoen eguneroko bizitzan, ez? Nire belaunaldiko gazteak eta beldurrez ikustea lan egiteko arlo honetan zeukala ondorio politiko edo gartzelara. Eske, ari ginen hitz egiten euskara defendatzeagatik jendea gartzelera joaten zela. Amiruan, ginaukan langile bat bakarra, oraindik ez genuen gai, ez ginen gai hortarako, bino, karo, Amairuan zerbait asmatu behar genuen guk ere, orduan Nafar gobernutik bagenekien, zero pelotero, osea, deus, Amiruan deus. Baina, Eusko Jaurlaritzak pixka bat altxatu zigun, eta guk asmatu genuen zozketa, eta CaixaBankek hasi zuen zuk erabakizuk aukeratu hori. Eta hortetik ere diru pixka bat, igual 6.000 euro hola asko genituen, zozketatik beste 6.000 euro hola, horiekin nola paitere bizitzeko bidea. Honekin esan behar da, udalak saitzen zutela, zintzoki, Basaburuei mozta hodieta, zintzoki, Ultzama perdeska, ez eman nahian, eta Ultzaman ere UPN-eko alkatea zuten, eta ez zuten eman nahi, eta hola zen, egoera. Hori goratzen dut, diru laguntzei buruz eta eztabaida handiak zeudela, eta eskatzen zenean, esan erranentzako diru laguntzak eta pixkat babes finantzieroa, blokeo nahiko handia zegoela. Hola gogoratzen dut, ez nuen lehen eskuan bizi izan, baina hor gelditzen zaidan usai hori da. Orduan oso muturrekoa zela ezezkoa. Eta zen, ezezko handi bat. Ze egiten duzue euskeraz, baina ez da euskera egiten duzuena. Holako tentsio handi bat zegoela iruditzen zait. Ez genukan seinale legalarik emititzeko, horrek esan nahi zuen, ez geneukala diru laguntzarik, orduan ezin genuen gure bete beharra egin modu legal batez, eta orduan soziedadea edo herritarren diruarekin lan egin behar genuen. Horrek suposatzen zuen, irratiaren ondoren egin behar zela beste lan bat oso finkoa eta eguneroko lan hori lortzeko gaur egun hemen irratia egotea. Euskaldunak batez ere hemen Basaburuan eta Imotzen zeuden, hori hola da. Ultzaman gutxiago, baina Ultzaman euskaldunen porzentajea ere oso altua zen. Ultzama, hemengo euskaldunak esateako ezoketen problemaik euskera zeiteko. Hori zen lehendabiziko goza, hemen edo Imutzen, ez zion nik euskera zeiten nuen normal jendearekin, ez zion problemaik. Ultzaman berriz, ez. Ultzaman euskaldunek ere ez zuten euskera zeiten. Euskaldu zarra ziren, askok bakarrik etxean erabilitzen zuten euskera, eta etxetik kanpo ez zuten nahi. Landagunetan, Ultzama, Basaburua, Imotz eta inguru hauetan guztietan garapen kulturala oso kolpekoa izan dela iruditzen zait, eta gogoratu naiz gure aitak etxalekun ezin zuela agarrau dantzatu gaztetan. Eta bere bi semeak nik nire lagunekin sortu genuen Ultzamaldeko lehenengo rock taldea. Eta nire anaiak lehenengo rap taldea. Eta zen dizut, generazio batean balsa ezin dantzatzetik rock eta rap taldeetara
pasa gara, hor oso trantsizio muturrekoarekin, ez? Kasi gabe, 40 urtean hor egon da kriston leherketa, eta uste dut hori dela oso esplikazio, osea, detaile bada, anekdota bat, baina uste dut esplikatzen dula inguru horretan gertatu dena, zer esanik ez, euskera ezin hitz egitetik, irrati bat euskeraz egiterako trantsizioa, ez? Baina uste dut eskutik doa zela, biak. Mugimendu gaur egun baino gehiago, bai, askoz ere gehiago. Gainera, bai, gaupasak egiten ziren, elkartzen ginen, mugimendua, ezagutzeko aukera gehiago, imotzen ere bertan mugimendu gehiago zegoen, ez? Eta gehiago elkartzen ginen, sokatirak ere albidetu zuen ere Basaburu eta Motzen arteko harreman hori gehiago izatea. ¡Delegado de clase, delegado de curso! ¡Joven popular con la raya medio lado! Gaupasak finantziaziorako ezinbestekoa ziren. Bai. Aizue, noiz egin zenuten azken gaupasa? Ba, asteburu honetan. Nik aspaldi ez dut egin. Berdin da, baduzue gogoa, ez? Aukera ezin hobea daukagu larunbata honetan, martxoak 18 Larraintzarko frontoian. ¿Cómo se consiguen unos puños tan blancos? Bueno, Ultzamako gaupasak oso famatu ziren. Eta ekarri genduzen gara hartan talde asko. Drindoz goratzen naiz, jende asko eskatzen zuen. Behin baino gehiagotan ekarri genduzen. Lapoia arreko oso gauzen naiz. Izan dut azkeneko kontzertua adibidez, hori Lapoiarekin izan zela. Ja, horrego egunean korrika pasatzen zen, jende ezin bota zuen taitik. Gero batzuk ere bazen ipen bezala batzuk egiteko, eta utzi nahi zinune handik eta hoberen, txupunen, beste batzuk etotzen ziren gero garbitzera. Kezinez, ezin itxiz frontoia laukatuan, biltzeko, zen gaina igual biegunetako movida. Ni hori horretzen naiz beti egiten ziren gaupasak igual diru ateratzeko eta horrenan. Eta behin behintzat bai, behin hau bitan koinziditu zuen gaupasa eta korrika pasatzen zela Larraintzatik egiten ziren Larraintzako frontoian, gaupasak. Eta zen porrozeko iretan korrika. Ze korrika joaten ginen eta gueta gaupasean. 10. urte hurrena, orduan Maitane Buruzkorekin biok geunden, eta erabaki genuen zerbait garrantzitsua egitea, eta egin genuen hemen, Jaunsara zen, hori kiroldegian, jende pila egon zen lanean, etorri ziren 4 bertsolari punta-puntakoak, Jon Maia, Maialen Lujambio, zera hauek, Unai Iturriaga eta Igor Elortza, hori. Herri afaria egin genuen hor kiroldegian beteta, gaina gogoan dut hori eguraldi txarra egiten zuela, erdi elurra eta hori, eta deitu zidaten bertsolariak bazeto zela, nola zegoen errepidea, hartzak errepidetik zeuden edo ez, eta hori, jende pila, dena prestatzeko, jende pila dena txukuntzeko, gozada bat. Garai hartan oso lotua zeuden, egiten genuen ez dakit oraindik egiten den ala ez, baina bai egiten genuen deskonexio bat edo interkonexio bat, eta biltzen ginen Beleixe, Esan Erran eta Aralar, egunero, eta egiten genuen tertuliatxo polit bat, oso momentu polita izaten zen, eta orduan zentzu batean ezen bakarra, baina bai zegoen elkartuta. Orduan hasi nintzen ordezkapena egiten Aralarren, eta gero pasatu nintzen Beleixera, eta hortik pasatu nintzen Esan Erranera, ez dakit modu natural batean, naiz oroituko oso ongi. Garai hartan ez dakit zuek ikusi duzuen Doktoren Alaska seria, ez duzu ikusi, garai hartako serie mitikoa zen. Eta personaje bat zegoen orduan, zeramana herriko irratia. Eta niri beti iruditzen zitzaidan pasada bat, nik hori egin nahi nuen. Herriko irratia eraman eta gainera ikasi nuen kazetaritza, irratia ikaragarri gustatzen zitzaidan. Orduan aukera suertatu zitzaidanean, ni oso emozionatua nengoen, oraindik ere emozionatu egiten naiz, niretzat ez dakit ametsa zen.
Bueno, tailer hau da nire Maite Martinez de Arenaza, nire bikotekidearen tailerra. Hemen, grabatua erakusten du, esan dute ikastaroak ematen ditu, kalkografia gehien bat, xilografia, baina baita ere erakusketa areto txikia du, baina oso bizia, eta ireki zuen 2010ean, eta honezkero zenbat, honezkero 60 piko erakusketa egin ditu, eta oso maila altukoak. Orduan, hau da, ez dakit espazio kultural aski potentea Bilbon, esanen nuke. Eta gero bestaldean, erredakzioan, ez dut hori bestaldean, kalearen bestaldean dagolakoz, egiten dugu Minerva aldizkaria. Eta Minerva aldizkaria, duela 6 urte, martxan jarri genuen proiektu ero bat, inoiz sortu den proiekturik, ez dakit, ez praktikoena dena, ez da bat ere praktikoa. Inspirazioa izan ziren 19. mendeko aldizkari ilustratuak, eta orduan kazetari bati eskatzen diogu erreportaje bat, eta ilustratzaile bati eskatzen diogu erreportaje hori ilustra dezan. Eta horrekin egiten dugu aldizkari artesano bat, esan daiteke. Makina tipografiko batekin. Tinta falta zaio, baina... Irakaslea naiz. Irakasten dut orain ikusentzunezko sormen prozesuak. Eta gehien bat platoan egiten dut lan, eta egiten dugu telebista programak, gure platoko baliabideekin. Eta komunikazioaren teoriak irakasten dut, eta inglesez gainera. Aritzek esan zuen minidisken noika berrekuratu minizazken. Bai, hori da. Kaxa hau bat zegoen hemendik, igual hemen zerbait aurkitu dezakegu, begira. Hemen daude minidisken pila bat. Ongi legoke sintoniena, ez? Erran irratia. 107.9. Gauza asko dira, hemen diskoak, viniloak ez dira existitzen, minidiskak. Gogoratzen dut, minidiska atera zenean izan zela guretzat irautza, minidiska, eta ez da existitzen. Oso azkar doa guztia. Irratien arteko konexioa edo, deskonexioa egiteko zegoen aparatu txiki bat, zen hola kutsa txiki bat, palanka batekin eta orduan eman behar zitzaien nola klak eta klak konektatzeko eta deskonektatzeko, eta horrek deitu zian atentzioa kriston pila, ez dakiten nuen inoiz olako zerbait ikusia. Eta interneta bazegoen, baina musika jartzeko erabiltzen genituen, ibiltzen genituen CD-ak. Eta gero goiko antena, teilatuan zegoen antena, puzkatzen zala 2 hilabetetan behin edo, eta orduan igo behar genuen teilatura, edo lagundu teknikaria, eutsi hau, bitartean bestea egin. Egun hona etortzea eta bapatean, seinalea joan dela, Fermintxo, korrikatera. Ez honden, aire gaizto edo, tximisten bat edo, Igual egunean, imaginatu ez dakitzen bat zeudela, egun hortan, 5 aldiz, gora ez da. Korrikatera hartuko txea eta beroteko pista hori hartuta, antenaraino joan, piztu, behin baino gehiagotan gertatzen zitzaigun, eta noizbait lurte handiarekin eta gezdin joan. Baina horrek bere xarma zuen, niretzat hori guztia zen, ez dakit, pixkat bazen irratia pedales, edo manibelakin egiten da, ez bengo atzeko makina bezala, niri hori karagarri gustatzen zait, zentzu hortan, eta asko ikasi nuen, eta gaur egun unibertsitatean egiten dut lan, eta hori irakasten dut ere. Orduan ikasitakoa oraindik ere erabiltzen ari naiz.
baina bai, bueno, pues, batzutan bere katutxoren bat ere sartzen zitzaigun tartean, zapaltzen zuen maila leku guzitatik gero auskal. Baina oso polita zen, bai. Bueno, esan erdan irratiak 25 urte betetzen ditu eta horregatik hainbat ekimen antolatu ditugu. Gaur izan da lehenengoa, jaztatu deitu diogu, Larraintzarren izan dara, gero Aizarotzen eta orain hemen Urritzan bukatuko dugu Imozko egunean. Omen kolektiboa etorri zaigu, bere Dardar proiektuarekin eta bueno, kontzertutxo bat eskainiko digute. Pine Espainak gorritz margotu Zenizkidan zurekin musu batekin Lehen aldiz hasi nintzen marrazkanpo neu ibiltzen Arrosa sarean hor irrati libre eta tokiko guztiak sartzen den sare bada, ez? Hor sortu zen, ez dakit jatuela zenbat urte sortu zen sare hori, baina Arrosa herrian sortu zen, topaketa batzuetan, eta bertan sartu ziren, ez? Bereziki gehienak ziren irrati libreak, baina herri handiagoetakoak, ez? Baina sortu zen ere barne biltzea beste realitate batzuk, irrati municipalak, tokiko irratiak, eta denen artean laguntzea behar horiek asetzeko, ez? Bueno, jenderik eta gerota gauzako etxago zegoela eta inbertitu egin behar da, guztien artean saretzeko, eta elkartrukatzeko gauzak, eta batzuk adiez arabazta zituzten euskarazko errefaiorik ez zegoelako Gasteizko kasuan. Beste batzuk zaukaten, arazo zaukaten errefaiorik nahikorik ez zegoela. Eta orduan, beste batzuk onden, postkat edo oldelakoa gaur egun buri-burian dagoen hitza, gara hartan 25 urte zen, nabizeko aldean zuten minula. Ez libreek eta ez tokikoek ez dute indar nahikorik guztiz programazio oso bat bertatik egiteko edo baliabide aldetik, sistema aldetik eta egia da laguntza oso handia zela Arrosa sareak ematen zuena, ez? Joan etorrikoa gainera. Baina, izan zen benetan garrantzia handikoa, netako ezinbestekoa. Egunon jauntxarazko pasederetatik zuzenean, ekainaren 19 dugu, uda ate joka eta egunero eskualdeko magazina duzue hemen beste behin ere, gaur saio berezi batean esan bezala pasaderetatik. Eta dakizuen bezala, gaur irratsaio honen ikasturtea agurtuko dugu eta iragarri genuen bezala, behar bezala agurtu nahi genuen eta horretarako gaude hemen. Biluzik, zugandik, iesi bagoaz biluzik. Gustora, urte politxe induzue, esateko. Bertakoa eta ingurukoa eta beste irratia batzutan asko errepikatzen dute. Eta nik gomendatzen du jendea, hemen ingurukoak entzutea bertako irratia eske da lujo bat. Hilko gara, inork ez dezala esan, itokote garen biharko gezurretan. Esan erran eta holako irratietan bentaja da zuk esan erraneko giltza daukazula. Eta horrek esan nahi du zuk irekitzen duzunean irrati horrek funtzionatzen duela. Eta orduan, zure eskutan ez dago giltza bat, zure eskutan dago irrati bat, ez? Eta irrati bat da gauza bat, non egin dezakezun nahi duzuna. Nek moz, ez dago mus, eta lau enbidoan dira. Euki, eta lau kanta dira lau. Lau kanta, ala lau karta. Lau kanta dira lau, sardinaz bada, bakalau, kontxo. Haure aipatu zuen lau kanta dira lau.
Jonek edo noraiteko momentatu zen bai. Ni baino lehenxeago sartu zen Tania Arriaga, eta berak zeraman goizeko magazinaren ardura. Orduan, ni sartu nintzen erako nolabait trena martxan zegoen, ez? Ni igo nintzen eta pixka bere lanari segida eman nion hasieran biok elkarrekin, eta berak irakatsi zidan hemen dena, nola funtzionatzen zuen bai mailak, bai eskaletak, zelako gidoia geneukan, zeintzuk ziren kolaboratzaileak. Bueno, pues nik banekien ongi antolatua egon behar zuela egon, inguruko albisteak izan ezkero eman behar genituela, eta baita ere pixka bat animatua behar zuela izan. Osea, ezin nuela denbora guztian eskorbuto jarri esate baterako, eta zer da eskorbuto? Ez, 80ko hamarkadako punk talde baten musikak benga, behin eta berriz jarri, eta bakarrik hitz egin nik zer dakit zer. Pixka bat, nio hartzen nintzen, ikusten nuen ze jende bizi zen horri inguruan, jende nagusi asko, Rocío Durkal jartzen nuenean, somatzen nuen funtzionatzen zuela, eta jatu nintzen bailarak ezagutzen, alnuen neurrian, eta animatzen pixka bat, eta baita ere komunikatzen, ez? Hori, 3 helburu horiek. Gero Tania joan zen, eta haren ondotik, ni gelditu nintzen hemen bakarrik, eta horrek bai beldurtu nindula are gehiago, ze hasieran, bere gidaritzapean edo gauza da, baina gero bakarka aritzea oso bestelako bat, eta batzutan gauzek funtzionatzen ez zutenean, elkarrizketak erortzen zirenean, edo teknikoki ere seinalea iristen ez zenean, hemen bakarrik zera eginen dut, eta kezka hori bazegoen. Ni saiatzen nintzen, bultzatzen ez, beste saio batzuk. Adibidez, oroitzen dut, hasi zirenean etortzen eskaleko trampako kideak, ez zituzten 18 urte, eta ekarri behar nituen autoz, ez? Orduan etortzen ginen larunbata goizean, ekartzen nituek, haiek jartzen ziren eta egiten zuten. Ez geneukan lotxarik. Eszenatoki baten gainean sartzen zarenean, da, tximinarena egiten duzunean, da, gozatzen duzunean, da, irrati baten sartzea eta mikrofono baten atzean egotea, ez geneukan inolako problemarik, eta eskaleko trampa saioa sortu genuen. Zertaz hitz egiten, musikaz. Musikaren inguruko gauzaz hitz egiten genuen. Metalari buruz eta rockari buruz eta gure elkarrizketatu izarra izan zen Gorka Urbizu, ekarri genuen, egun baten, eta bera gogoratuko da, esan behar igual ez da gogoratuko da, eduki genuen ordu betez zai irratiaren azpiko parkinean, nonbait berak esaten du guk gaizki esan geniola ordua, guk esaten genuen berak gaizki ulertu zula, baina seguruenik berak arrazoia du, eta aprobetxatu beharko da momentu hau, barkamena eskatzeko Gorka Urbizuri, ordu bete ura osorik bakarrik utzi genuelako kotxean, eta orduan ez eduen mobilak, baina berri txarraken disko bat edo galduko zen esan erraten kulpaz. Atzamalak ilalgia seinalatzen duenean, tontoa atzamalari begila gelatzen da. Jule da. Maitane, Jule eta Hirurok egin genuen irrati saio bat atxaldean zena uste dut, Omega 3 izenekoa. Eta zen atxaldeko irratsaio bat, egia esan, pixka bat seriotasuna kenduz, ez? Eta humoretik edo ironikoki ez dakit zen saio nahiko aldrebestua, Baina arrontoki pasten genuen egia esan, eta gure arteko ere giroa arrontona, xirikatzen bata besteari, horretzen ez, Juleri Sor Jule patze geriola izan. Gogoratzen dugu, adibidez introa zela Koma taldearen abesti bat, Oilar baten kantua, ez? Eta horrela hasten zen abestia, eta orduan horrekin zabaltzen genuen. Oso gustoko nuen nik eta daukat taldea, eta orduan hori zen pixka bat introa. Eta gero bukatzeko erabiltzen genuen 7 eskaleren abesti bat, Fermintxo eta biok oso musika zalea ginen, eta gainera musika desberdina gustatzen zitzaigun, orduan
Adibidez, ni komazalea eta garai hortan, Fermintxo Zaztu Eskale eta Benito Lertxundi eta... Bakit hasieran guk eutsi geniola Txarik zeukan sintoniari, bai hasierakoari, bai agurrekoari. Gero Taniarekin batera edo, uste dut aldatu egin genuela, eta berriak sortu genituela, nolabait, urteak pasazielako eta irratiak ere behartzuelako, ez, berritze moduko bat. Zeuta, Jon? Bai, udazkenarekin batera, ze giro petrala. Esan erraneko ganbara honetan gainera. Bai, dudan guztia emanen nuke bufanda batekatik. Bufanda edo bujanda? Da, bursaren gora berak eta kotizazioen gaiaz ez gela oso erne goten. Bujandarik beroena, esan erran, irratian. Saiatu ginen dena den, estilo nahasketa horri eusten ze. Tania eta biok ere oso musikazaleak izan gara beti, baina oso ezberdinak, ez? Berari gustatzen zitzaion, Stizor Sisters, Espiritu 37, eta topatzen zituen talde berri guztiak, ez? Ekartzen zituen eta hortik ateratzen zuen zerbait. Eta ni oso heavya nintzen, oso metaleroa, heavya, rocka eta hori guztia gustatzen zitzaidan pila bat, eta orduan nahasketa arraro xamarrak egiten genituen, horri gehitzen genion musika herrikoia, pentsatzen genuna igual inguruko jendeari gustatuko zitzaiola, eta hori nabari zen bai sintonietan, eta baita hemen jartzen genuen musikan ere. Noizean behin, proposa egiten genuen, hori jartzea kanta herrikoi bat, eta gero batean koma jartzea, edo alakoak egiten genuen eta nahita eginikoak ziren gainera. Bai, klasiko bat, klasiko mexikanen falta esan erran irratian, hori klasiko bat da. Eta gero jartzen dituzu mexikana asko eta esaten beti mexikanak beste batek, eta orduan jartzen duzu hip-hopa eta esaten bestea hainbeste ingles, eta orduan beste batek, eske dena euskeraz, orduan, bai, entzule asko daude. Eta bakoitza dago beti belarria ondo zorroztuta. Oso zaila da jendeak deitzea batez ere ohiturarik ez dagoenean, ez komentatu dudana. Sorrosin irrati batean, Aralar irratian, irrati horietan, Karrape irratian jendeak deitzeko ohitura zeukan, hemen ez. Orduan zaila zen ohitura hori sortzea, ez? Batzutan, guk deitzen genuen, jendea, nik uste oraindik egiten dela, bai badakit. Norbaitek deitzeko, deitzea zure anaia, zure aizpa, ez, parte hartzeko lehiaketan, zure lagunen bat, ez. Baina gero bai egia dela, ez, kanpoan, erraten zizutela, ez. Entzun dut hau eta bestea eta gaur jarri duzuen musika hori, eta zergatik ez duzu deitzen, ez, beti, eske deitzea eta zuzenean ateratzea. Horitzen naiz, bolada batean ez nuen entzuten, gero bai, eta gero, oporretan ginela ere bai, jabenen amonarekin ginela, amarekin ginela, joaten ginen tarte, egun bakoitzeko aizpa bat zaintzea. Orduan ez elkartzen ziren lau hilo ba, oso txikiak ziren. Eta horietako batek baten urtebetetzea zela, hain zuzen, abuztuan lauan, iraiarena, eta ni deitu nuen irratira. Ni badaki zorionten zutela eta hori, eta jartzen zuten musika. Orduan, anginela, bazkaltzeko garaian, eta esanien jartzeko musika. Nire ama zoratuta. Esaten zuen, haren izena, haren etxea, eta biloben izenak ere bai. Eta musika jarri zuten. Ama zoratuta eta umeak, zer esanik ez. Eta horrez geroztik jartzen genuen, tokate ditzaidanean eri, zen ostegunetan, eta joaten ginela. Osea, jartzen genuen irratia. Aber esaten duten irratia, aber zer esaten duten. Beti. Eta gero entzuteko inguruko berriak eta hori ere bai, polite zen. Hori ongi zegoen, eta dago, bai. Niretako hori da pixka bat beste herritako kontuak eta gauzak edo pospestak edo ezakit. Edo obrak egiten direla edo konpondu behar dutela errepidea. Berriak, horiek hortaz enteratzea ongi dago.
ongi dago, eta hori baduzu lotzen du pixka bat gehiago, ez? Baiara bat bestearekin nuen, tatez, eta azkenean guk ez dugu harremana haiekin. Egin badugu mozkoekin, ultzamarrekin gutxiago igual ere, baina badago. Baina pixka bat hango kontuetaz eta ere enteratzeko. Ongi dago niretako. Tarteka inork deitzen zuen, bai. Ez asko, baina bai. Tarteka inork deitzen zuen, bai. Eta elkarrizketa politak egin dituen ere bai, atera izan ginen, irratitik atera, herrietara, igoako gizon bati, estraperloan ibilitako gizon bati oso elkarrizketa farregarria egin nion, oso polita. Horre anekdota ederrak, kasik nion ulertzen, baina esaten zuen putilak, eta nik ulertzen putilak, eta benetan ziren puntilak. Horrekin, farre egin dundik, hogei urtez behar bada. Euskararekin eta, zidurtazun falta hori, eta gainera, euskalki hau oso aberatsa da euskalkien aldetik. Pentsa, ultzamatik ona etortzen baldin bazara, Basaburura, berueteko batekin mintzatzen bazinen, berueteko helduren batekin, nik ez nuen ezer ulertzen. Telefonozari baldin bazara, batzutan telefonoa ez zen hori sartzen, entzuten zen basu, eta batean zerbait galdetu, bestea hasi erantzuten, eta tutik ez. Nuen ezer ulertzen. Eta orduan gogoratzen dut, mai honen azpian sartuta, irri atakearekin hor, ezin. Etortzen ziren apestegi berrira bigizan berotekoak, Juantxo eta Braulio. Juantxo, eta izketan guk japonesez deitzen denean, eske ez genien ulertzen, haien artean, eta tonzunea izketan. Ez genien ulertzen, eta noiz baiti guan Josuk eta Lurrek haiekin hitz egin edo elkarrizketaren bat, eta esaten zuten kostatzen zaigu ulertzea, hori Josuk eta esaten zuten gitu. Josu eta Bio baginen pixkatola gauza berriak egitearen aldeko, eta batzutan harrikada nahiko celebreak izaten genituen, ez? Eta irratsaioak egin ditugu eskualdeko leku askotan, ez? Apeztegi Berrin egin ditugu irratsaio asko, bertan kafearekin, batzutan taberna barruan, bestetan kanpoan, eta hor mikrofono kable luze batekin, azkenean hori da klabea denen gana iristeko, baritzen ginen elkarrizketak egiten, ez? Eskolan ere bai. Udaberri aldean egiten genuen saio bat umeekinan, eskolako umeekin, eta oso interesgarria izaten zen. Ensaiatzen genuen hizkuntza klasean, gaiak ura edo Egipto ez dakizer, eta Martinek oso gizon atsegina zen, eta beti egiten. Bai, eskola osoa pasatzen genuen, 3 urtetatik DBH-era. Hau da, aipatzen duna Iñigok. Goratzen dut egiten nula udako programa hartan, azken 5-10 minutuak zozketa egiten zen. Orain sintonia, orain momentu enten sintonia etorri zait. Oso sintonia divertigarria. Eta egiten genuen azken minutuan lehiaketa bat, zela konbertsazio bat eduki minutu batekoa jartzen genuen atzera kontaketa, eta minutu batez konbertsazio hartan entzuleak ezin zuen esan ez bai, ez ez. Orduan zen oso polita, egunero batzuk pikatu egiten ziren, eta deitzen zuten egunero, eta bigarren egunean muskulatuta joaten ziren, eta lortzen zuten, baina batzuk oso polita. Prest daude, bai, prest daude orduan, ez, bai, prest, hasiko gara, bai, hasi gara, bai, agur, eta ni pasatzen un superongi, 10 minutu ziren niretzako eguneko paria, eta hori agur, eta besteak hurrengo egunean berriz deitzen zuen, noski. Gogoan dut adibidez, udan Inigo Astizekin batera egiten genuela magazina, eta hainbat ideia zoro zeuzkala Inigok, eta erreportajeak egitera ateratzen zen minidiskarekin, grabatzera, egiten genuela Bertso Warriors izeneko sekzio bat. Aste honetan esan erraneko orrinaren eskubiko aldean, gure txapelduna, garaipenak besterik lortzen ez dituena, Aitor Arangoa. Bertsolari bat jartzen genuen, gurea, Aitor, jartzen genuen, beruetekoa, eta astero ekartzen genion lehiakide bat.
etorri zen Xabier Silveira, Estitxu Arozena, Julio Soto, jarri genituen goi mailako bertsolariak, eta haiek telefonoz deitzen zuten, eta egiten genuen holako batalla bat, balitz bezala, efekto pila bat, orduan komentaristak, batzuk jartzen genituen txinoz hitz egiten bezala, bueno, zen fantasia hutsa. Aprobetxatzen genuen gaizki zebilen mikrofono bat, ze hortik hitz egiten genunean ematen zuen kriston oihartzuna, eta orduan ematen zuen zea batean, pabilloi batean geundela, eta orduan epailearen lana egiteko, hartzen genuen mikrofono zahar hori, eta orduan ematen zuela soinu metaliko eta hori, eta oso ongi pasatu genuen, divertitu ginen pila bat, eta uste dut horrek iratkatsi zigula ere oso mediogo eta baliabide gutxirekin egin zitelkeela ere irrationa, ez? Eta irudimena erabiliz. Irratsaio egunero Express deitu genuen zerbait ere izan zen, nik banuen Renault Express bat, eta bertan montatzen genuen estudio txikia, eta hor aritzen ginen ere herri, gelditzen ginen ostatuetan, jendearekin. Genean hori nahi genuen, ez? Pixkat atera irratia ere, estudiotik atera, eta jendeari esaten genionean, ez? Entzuten duzu esan erran irratia, bai. Pues hori, ez? Hor hemen dugun irrati hori, aspaldi ez duana entzuten, ez? Horrela zen, praktikamente. Orduan, pues bueno, ez? Bertara joatea eta beraien gana joatea. Eta, bihurtu zen pixka eta referentziala ere nire Renault Express hori herrietara iristen zenean, eskapatzen zen jendea, eta beraz, behintzat ikusten zuten, ez, horre esaten zuen Mikel Goñik, ez, que hablen, da igual malo bien, pero que hablen, orduan, hitz egin zezaten irratiaren inguruan, eta horrelakoak. Magikoa da irratia, eta alako irrati txikitxoak, ateratzen zarela atetik eta ikuste dituzu boste, behi, zuri begira, ez, agurtzen egunero, eske zer gehiago nahi duzu. Hemen nago garaziri, ta itziarri begira, ganbara txiki honetan, eguneroko segida, eskuan mikrobanatan, argi gorrien diztira, bailarak barruragotik, ezagutzeko desira, 25 ez da ezer, begiratuz urrutira, uinak herririk herri, eta menditik mendira. Uinak herririk herri, eta menditik mendira. Ikusi ez dira egiten, sentitu egiten dira. Nik uste dut zerbitzu publikoa dela. Eta uste dut gainera, irrati txiki horiek, izan beharko lukete beharrezkoak, irakasle bat eskolan dagoen moduan, edo, ez dakit, edo erizaina ambulategian, ez da? Irratiak hori dana saretzen laguntzen du. Eta uste dut asko hobetu dela egoera, eta besteak beste esan erran irratiaren eta Ametsa Kultur Elkartearen eta beste hainbat jenderen lanari esker pixkat euskarafobia hori apaldu dela eta orain normalagoa dela behintzat euskaren aldeko jarrera azaltzea eta zer esanik ez euskaren alde lan egitea. Gazteen aldetik beti izan da gure erronka, ez? Nola pasa lekukoa gazteei, baina jarraitzen du izaten. Azkenean leku guztietan orain gaude jubilatuak.
erronka handi bat zen, ez? Lortzea herritarren parte hartzea eta feedback hori eta indartzea, ez? Azkenean guk ulertzen genuen ezin zela izan irratia bide bakarreko komunikazio eremu bat, ez? Behartzela bidetakoa izan eta herritarren irratioa da hau, ez? Orduan, guk uste genuen hori izan martzela lehentasunetako bat. Paradoja handi badago, ez? Dauda, bizi gara gero eta globalago, baina bizitza gero eta globalago horretan bagabiltza galtzen gertukoen ditugun erreferenteak. Eta, halere, gure bizitza global hori superleku zehatzean egiten dugu, ez? Gure etxean edo gure herrian, ez gara batzuk ibiliko dira, Helsinkira eta Helsinkitik Sudafrikara, eta baina orokorrean gaude Londresko ez dakit ze metro geltokitan gertatu den arazo bati buruz instantean gara horren jakitun, eta aldiz alboko etxean, kasi albiste bera irakurtzen dagoen pertsona ez dugu entzuten, ez dakigu non dagoen. Beti dagoela norbait, irratiaren beste aldean badagoela norbait, beti, ez? Zeratik gertatu zen, Arantxari eta niri etorzitzea igula jendea erraten, jode, utzi duzu irrati saioa. Jode, berraten nuen, pesatzen nuen ez zola inork entzuten, horregatik utzi genuen, ez? Askotan ez dugula baloratzen, ez? Zelako garrantzia duten halako proiektuak baiaretan, inguruan eta galtzen ditugun arte ez diegu ematen daukaten garrantzia, eta uste dut horregatik oso garrantzitsua dela eustea eta beti egotean norbait pixkat lekuko horri eutxiko diona eta hurrengo belaunaldiei ere pasako diena. Nik uste dut, alde batetik elkartzen duela, ez? Irrati horrek azkenean, jakitak behar badaliteke zer dagoen Ultzaman, zer dagoen Anuen, zer dagoen Lantzen, edo bertako jendearen istorioak, edo berriak bertan, ez? Edo pixkat lotzen gaituela, ez? Azkenean eskualde nahiko zabala eta handia da, ez? Hori ere aipatu beharra da eta zaila da batzuetan nolabait ere guztietara ailegatzea, baina laguntzen diona da pixka bat lehen aipatu duen komunitate hori, ez? Edo elkartze hori eta gainera euskaraz izatea, ez? Eta gero auzolanetik ateratako zerbait, ez? Pendulo bat bezala, ez? Hau da, penduloa orain alde hortan dago eta nik uste dut momenturen baten ez badaia hasiko dela itzultzen eta berriz ere hor tokian tokiko irratiek, tokian tokiko edabideek komunitate masa sortzeko duten indarragatik izango dutela berriz ere beren loraldi bat. Hori da nire batizinioa. Eta orduan orain egiten duzuena, hain polifonikoa izate irratia, ez? Hainbeste ahots, entzute hainbeste iritzi, hainbeste zonaldetakoak uste dut horren atzean lan handia dagoela, eta sarea gainera hori baino askoz ere gehiago dela, ez? Badago jende pilo bat atzean, igual gero, hemen bere ahotsa entzuten ez dena, baino beharrezkoak direnak, ze partekatze hori, ez? Eta berri emate hori beharrezkoa da, eta horretarako atzean dauden eta entzuten ez zaien pertsonak ere nahitaezkoak dira. Eta nik uste dut horretan oso lan polita egin duzuela, eta ezin dela galdu, eta hola egin beharko litzatekeela herriaren eta herritik datorren irrati bat, ez? Bai. Hemen ikasi nuen baliabide gutxirekin asko egin zitekeela eta irratigintza egin zitekeela euskaraz eta txukun. Eta nik uste dut irratiak horri egiten duela, ez? Goratu elkartu eta gure hizkuntza den horretan nolabait ere komunikatu eta goxatu, ez? Azkenean gure belarriak goxatzen direlako, ez? Eta holako espazio libreak uste dute oso garrantzitsuak direla. Bai norberarentzat, baita ere komunitatearentzako. Eta esan erran nik oso gune libretzat dut gogoan. Tokian tokiko komunikabideek gainera badute izugarrizko boterea, batez ere komunikabide handiago eta hegemonikoen aurrean badute oraindik zer esana eta badute erresistentziaren puntu hori ezin daitekena galdu, ze badira beste toki batzuk olako gauzak igual ja ez direna hainbeste sustatzen eta galtzen da, esaten nuena, galtzen dira ahotsak, galtzen dira iritziak eta galtzen da nire irudiko erresistentzia eta hemen oso testuinguru berezian bizi gara eta beharrezkoak ditugu.
Garazi Zabaleta Urkiola dugu kristalaren beste aldean mikrofonoan eta teknikan, eta ni Itziar Perez Argomaniz. Kaixo Garazi egunon. Pale Itziar, ostegunon. Ostegunon. Zer moduz? Ongi, oso ongi. Bai, beti esaten dugu ez, ostegunetan humore honez etortzen garela, eta gainera eguzkitsu dago gaur eguna, Oskarbi. Eta gainea, esan egu asteburun heldu zaiuna kontun izan da, pozikioteko arrazobek baditxula, ez? Bai, hori da, urte hurrenean murgilduta gaudela badakizue, entzuleok ere aipatu dizuegu hemen ere, eta larun batean gainera, urte hurrena borobiltzeko pesta handia izanen dugu batetzen. Irratiari esango nioke seitzeko, bino gizarteratzen seitzeko. Gizarteak esango diola, berak nola funtzionatu behar duen eta behar den gizarterako ez. Zeratik irratia gizarterantzat ez balen bada tresna, ez du balio. Baso bihotzean ortozik nabil errekastoetan oimiak bustiri. Pozgarria dela onutzaino iritsi izana, pozgarria da. Hor bakarren batzuk lan handia egin dute eta lan ona eta eskertzeko modukoa da. Jarraitzeko irratia euskeraz, defendatu behar dugula euskera denen gainetik eta hori. Ugertuta zala arnastu ezinik urruntzera noa asnadin utzetik. Esan erran irratiari, eskerrik asko asistitzeagatik, eskerrik asko mantentzeagatik, eta baita, hori nik uste dudala oso ongi ari zaretela, ez? Eta zenen nik eskerrik asko, esango nuke, lana egin duen. Eta baloratu behar dela gehiago bai. Lan ondia da. Jende gehiago behar da. Izan zen momentu bat oso polita, ez genuela gauzatu, diru laguntzarik ez zegoenean, eta orduan ordaindik indarra asko geneukan, eta jende asko hasi zen, jarraitu behar dugu irrasaioekin, jarraitu behar dugu. Esanen nioke eusteko, orain arte bezala segitzeko, kriston balioa duen proiektua dela, eta baloratzeko orain arte egin dena, eta aurrera begira dauden aukerak ere probesteko orain arteko proiektu politoni eusteko. Zoriondu alde batetik sortu zutenak eta mantendu dutenak, eta espero dugu hemendik ere urte batzuetara berriz ere zoriontzea, ez? Oraindik ere biziri dagoela hori zuen esku geratzen da, eta espero dugu, ez, hemendik ez dakizen bat urtera berriz ere dokumental bat edo beste zerbait egitea eta guztiak elkartzea, ez? Espero dudala 50 urte betetzen dituenean esan erranek bazkari handi bat egingo dugula. Ematen dit pixkot melankolia edo emozioa ematen dit ez ikustea guzti hau. Gazte zinen, orain helduxeagoa eta saiatu zinen gauza guzti horiek oraindikan bizirik jarraitzea, pena merezi izan duela guzti hau, inbertitu ditugu minutu oro, guzti. Inolako zalantzarik gabe. Zorionak handi bat eta aurrera eta ez etxi eta oso lan beharrezkoa egiten duzue eta aurrera. Etorkizuna badu, bai ala bai, gainera herrien eta landa eremuaren bizi berritzearekin batera
bai, etorkizuna, bai, oparoa. Niretzat da, pues bueno, nire bizitzako zatitxo bat. Orduan, nirekin doana. Zer esan nintzen nioke, esan, erran, irratiari. Esan eta erratea besterik ez, bai? For sure.